naiz. Ikastutako bai, baina Euskal Herriako zemaieroko zenie ezaten didate. Baina nire benetako izena, Anua da. Afrikan jaio nintzen. Ongi etorri, Anua. Eskerrik asko. Erakutsi musu nola egiten dituzu zapatak. Ziur norbaitek erosi nahi dizkizula. Bai, bai. Eskertzekoak dira zure hitzak, bai. Eta, ze ondo itzen euskera? Euskaltegian ikasi nuen. Bani Barakaloko euskaltegian ikasten ari nahi. Eta ni bat ere, Barakaloko naiz eta daukat kargo bero. Horregatik, euskaltegira noa diableo. Euskaraz bazekien nire bisabueloak edo, baina nire jontaz orain arte, ero. Goizero, aekan bezero. Batzutan ero, besteetan ero, baina ez dut milagro handirik espero. Goizero, aekan bezero. Batzuetan ero, besteetan ero, baina ez dut milagro handirik espero. Euskara
Azkenik! Datozinela uste genuen! Zer? Moskito barazkilare batekin topatu zarela? Zurea bai irudimena, Nik ere sartu gara. Baita nik ere. Zer, txoriek bezala abestu nuen oie batekin ere topatu zarela? Ametxetan arituko zinen! Bero, ametsak direla, edo ez direla, azkenean elkartu zarete, eta hori ospatu behar dugu. Bai, festa! Baina noi! Hori! Noi, zutzi? Eskolara itzuli behar duzu. Baina horreko artikuluan beste txango bat egin dezakegu. Nanu, gure lagunek ere haien etxeetara joan behar dute. Bai. Baina nahi baduzu, azkenengo abesti bat jo dezakegu lotara joan baino lehen, bai? Bai. Ba horixe, hau da gure azken abestia. Azkenek asko benetan bihotzez. Pozik aritu gara zuei kontua kantatzen. Hemen ari baikara, kontu kantari! No te paso tanto, de verdad que sí.
Sacamos ahora. Esa cuando acabe. Es que queda esta canción y otra más. Vale, voy a montarlo, vale. Ya está. Vale.